Baina bere jokabidez damu baliz bezala, berehala atea berriro zabaldu, eta oinpuntetan sartu zen, larri gaixo dagoen norbaitengana edo arrotz batengana balijoa bezala. Gregor burua sofaren ertzeraino bultzatu eta arribari begira zegoen. Jabetuko ote zen bere hartan utzi zuela esnea ez goze faltarengatik eta ekarriko ote zion janari egokiagorik. Arrebak bere kabuz egiten ez batzuen, nahiago zuen gozeak egon hori adierazi baino, naiz eta sekulako gogoa zeukan sofaren azpitik airean irten eta bere arrebaren oinetara botatzeko jateko zerbait onaren eske. Nola nahi ere, arrebak berehala erreparatu zion katilu esneari, inguruan zipristin batzuk baino etzeuden arren, bai eta harritu ere. Ura hartu, eskuekin ez baizik zapi batekin eta kanpora eraman zuen. Gregor, jakin minez zegoen zerrekarriko tezuenaren ordez eta denetari bururatu zitzaion, baina sekula ezingo zion igarri arrebak ondo beharrez egin zuenari. Zer gustatzen zitzaion probatzeko, egunkari zar batean zabalduta ekarri zizkion aukeran, barazki zahar erdi ustelduak, besperako afariko ezurrak gogortutako saltzazuri batean ipinita. Mazpasa eta almendra pare bat. Gregorrek erenegun jateko txartzat jotako gazta bat, ogi lehorra, eta gurinez eta gatzez igurtzitako ogia. Hori guztiez gain, itxuraz betiko Gregorrentzat zen katiluan ura bota zuen. Eta fintasunez, Gregorrek bere aurrean ez zuela jango jakinda, lehenbailen alde egin eta giltzaz itxi zuen atea. Gregor kontura zedin nahi bezain eroso jar zitekeela. Gregorren zangoak bizi-bizi joan ziren janaritara.